Esan dako, sukaldeak garbi. Bai, horri. Eta orain jingo duena, kaltzoni integrala, brokoli, tomate lehor eta erromeroarekin. Ai, ama. Tomate lehorrak hemen utzi ditut, ura irakiten jarri dut, eta hidratatzen. Urberuarekin, eta hauek horrutziko ditugu, hauek esekutu. Jogurina erreko zara. Berriro. Eta ingo duguna da, jarriko dugu hemen kaltzonea azkenean bakizu dela pizza ore bat, baina hori nik uste dut egun batean ontzala, norbait pizza bat egiten, erori zitzaion, buelta emango zitzaion, desan zuen, bueno, horrela aurkeztuko dut, eta listo. Baina azkenean da bilduta, eta barruan sartuko dioguna balski batzuk, hemen dauzko kipula, brokolia, azenarioak, eta gero, erromero pixkat, eta kurkumarekin emango diogolako zapore esotiko bat. Bale, lanean hasiko gara. Jogurina? Venga, ba. Zegin behar da, a ber. Loreak atera. Ai, loreak atera. Laban txiki bat utziko izut. Txikia bai, hobe txikia, ze ni horrekin. Eta, beira, nahi dudana da, aurrena. Bale, hau, eta gero, alba txikitu erditi bakoitza. Bakarrik, bai. Eta horrelako atalak. Venga, ba, horrekin nahiko, Venga, ba. Eta, Izaskun, bai. Kipula xerratan. Bai. Labana nahi duzuna. Aztitut erakutzi. Laban berria dauzkat. Nire oparia, niretzako. Zure, bai, Oparia autoparia. nintzen aurten kapritxoa nahi nuen, eta esan nuen, labanak. Orduan nahi duzuna. Hola igual, bai, ez? Holan, eta ero... Bai. Oso ondo. Xerratan. Finak orduan, ez? Bai, xerra finetan. Eta nik horratzean, jungo naiz, eta jarriko dut bitartean. Osagai guztiak eramate ditudan. Irina, oliba olioa, azukre pixkat. Pixatze honek, Zenbat ingredientes da? Bai, hori aiteko, Bai. azukre pixka bota behar zaio, beti pizza horeak eta, gaur egun jenteak uste du azukrea bakarrik hartzen duguna, kafesnera botatzen duguna, edo jogurra, ez. Azukrea osagai pila batek eta gaur egun jaten direnak askok, baina, bueno, neurrian nik uste dut hartu aldala. Bueno, hemen ningo duna Tipula orduan. osoa zigor, bai, Tipula osoa, ez? Bai, kipula osoa. Hor dauzkazun, 3 kipulak, 3 kipula daude. Bai. 3 kipulak. Bale. Eta ingo erregosten jarriko ditugu denak. Orduan, gatza, gutxi gora era, koiaraka da txiki bat, azukrea, beste horren beste. Ai, ama. Ai, ama. Ez jarri triste, nik uste dokumenta, a ber, baina arrakasta bat izan behar dala, oso ondo jungo da, ez? Bai, lasai, ondo jingo dugu, bai. Kompainia honean zaude, hemen, gurekin. Hombre, ai, ama, oi. Jogurina, zer indiozu? Dirua lortu egin degula, saian azan, orduan, bueno, jau bestia. Bueno, aizue, crowdfunding alen aipatu du, crowdfunding azkenean bakizutala modu bat dirua lortzeko jendeak jartzen du nahi duena, ero alduena. Mecenak, bilatu, bai. Eta, animatu, esan du horre beraien Facebook horrian da sartu, ero... Norbaitek gehiago ipini nahi baldin badu, mesedez, eman dirua. Gaude prez dirua jasotzeko eta hori. Venga. Facebookeko web horria da My Way Out. Bai. Dokumentala ere holan deituko da, My Way Ero ez. Bai, inglesezkoa bai, dantzalekua, Londreseko dantzalekua nahi patu dizuguna. Bai. Deitzen da The Way Out. Eta orduan, My Way Out aldatu dugu hasiera, eta... Zoragarri, gehiago, maia ma. Lana denentzeko. Alperrutxa. Bai, lanen jarri gaituzu, No, hortako etorri gara, ez? Bai. Bueno, eta hori lan egipatu zula, izaskun zu elkarte bat ez daude, ez? Pixkat hemen emakumen inguruan, ez? Gure mundu hontan. Bai. Hemen izena du, elkarteak, eta sortu genduen lehenko urten, martxoan. Eta pixkat ikusentzunezko sektorean lan egiten dugun emakumeoi ikusgarritasuna emateko, gure arteko kolaborazioak eta sustatzeko, eta elkartzeko, eta pixkanaka dagon desberdintasun handi hori saiatzen... Bai, horrenbesteko... Bai, badago... Izugarria. Gertatzen da gauza oso kurioso bat, eta, Euskal Herriko datuak badauzkagu, adibidez, ikusentzunezko unibertsitateko ikasketetan, emakumeak gehiengoak gara, 10-tik 6, baina gero hori ez da trasladatzen, portzentai hori gero ez da trasladatzen lan mundura.
hor dago zulo bat edo dago zerbait hor gertatzen dana. Eta non daude guzti horiek? Gertatzen dana ez dituztela kontratatzen. Dauzkagun datuak, adibidez, Euskal Herriko ikusentzunezko enpresetan, lan egiten dute, momentu hontan lan egiten dute, uste, 10-tik 4 emakumeak diala, ez dagoela gaizki, baina aginteko karguetan, 4-tik 3 gizonak dira. Hor dago, arazo hor dago. Eta aldea gainera. Izugarrizko aldea dago, bai. Eta gero, soldatetan ere izugarrizko aldea dago, eta zinean konkretuki, bai diru laguntzetan nabaritzen da, bai, batez ere postu teknikoetan emakume falta izugarria dago. Eta nik uste behar dana da, kontratatzaileak jabetzea, kontziente izatea emakumeak kontratatu behar dituztela, ze egon badaude, gure elkartean urte terdin 160 piko emakume erregistratu dira. Orduan, horrek esan nahi du, hainbeste emakume badagola, ez? Osea, emakumeak egon badaudela sektorean, gertatzen da, ez diala kontratatzen, ez? Zer zaude egiten? Bai, dudan hemen da, orea, pizza ore bat. Azkenean, esan dugun bezala, kaltzonea pizza bat da. Eta bizango da, gero irekita jarriko duguna beti eta horko kipula, azenarioa, gero kipula bota horra izeskun, eta gero azenarioa xarratan moztu, eta horra bota. Xarratan, egon oso moduan azenarioa. Zuk ikusi? Zer moduz raso? Primeran, bukatu egin dut. Dana zoragarri. Bale, hau, ingo duguna da, oin, estali, zer gehiago. eta toki epel batean utzi behar dugu, hola pixkat, legamia dauka, lebadura, eta orduan ingo dana pixkat azingo zaigu. Eta hori, bien bitartean jungoa barazkiak eta iten, eta ingo dituguna hori. Pixka salteatu, holan zu bizian nahi duana da, salteatuko ditugu kipula, gero azenarioa, erromeroa bertara botako dugu, eta gero tomate lehorrak ere bai. Ale iepa, zondo. Bueno, hor, zuen dokumentalean, eta hori zu bizi izango zen, gaztetan nola jorratzen da, transexualen kontua, gazte garaian, da horren inguruan... Ba hori, garai hartan goratzen da hori, telebistan nahiko gutxi agertzen zian, bai, transexualak eta homosexualak, bai. Ni goratzen dut nola egameko zuzendaria, Imanol Álvarez, agertu egin zanean lehengo aldiz telebistan, ni flipatuta. Nen bilen, ze beti zeneukan buruan hori, maritxuak ziela, hori, eta bapatean agertu zen Imanol, bizarrarekin, eta potolo, lasai, itxeiten, eta flipatu egin nintzen, eta orduan, ja, momentu hartan kontatzen zea, oso bai lesbianak eta bai maritxuak ezberdinak daudela eta danak ezberdin gehala eta niretzat oso parita izan zen. Eta garai hartan nahiko gutxi, beti gaina ez hon interneterik, orduan beti egon behar zinan erne eta hori norbaiteke hortaz egiten baldin bat zuen, kontrolatzen zenun bere gustokoa zan, ala ez, eta hori, beti izkutuan beti. Eta orduan, ja ni 21 urterekin jo nintzen Madrilera, auzolandegi batetara, eta han bazegoen Bostoneko mutila, homosexuala zana, zijoan beti hori ikurrinarekin, eta orduan, bapaten izan nion berari, eta mundiala izan zen. Nahitzat hasi egin zen ere bizitza berri bat, eta hori, baina txikitan nintzanean oso gutxi. Beti gomar zinean, ni sentitzen nintzen bakarren nintzala. Orduan, telebistari esker eta hori, konturatzen zea, askoz gehiago daudela, eta ez erala bakarra, ez berdinak diala, eta baintxe bertan, erreztasuna handia daukate, ja gaztek konturatzen dute askoz gehiago, ikusten dute telebista nola denetari dagoela, eta orduan, ikusten ogain errezagoa da. Eta ala behar dula. Bai, mesedez. Bale, bagatz pixkat. Minga. Ari dago kolori hartzen. Oien esan dakoa, ingo duguna da, pixkat moztu, holan txiki-txiki Bai, zetan. hola. Dena? Bai, baita, tomatea dena.
Ez dioguna, kaltzoneak normalean eramaten du tomate saltza. Tomate saltza, bai. Ba, guke tomate saltza beharrean, tomate lehorra botako izkiogo, eta pixkat aldatzeko. Eta hemen, brokoli ez dugu egosiko. Ez dugu egosiko. Ingo duna hemen pixkat salteatu barazkiekin, eta gero azkenean kontutan euki, hau gero labean, egongo dela 15-20 minutu, itxita, esan dezagun, eta hor bere lurrunean, bera barruan bera egosiko da. Eta, bueno, normalean kaltzoneak eta beti haraginak eta izaten dira, baina, bueno, aukera bada, beste aukera askoren bezala, barazki jaldeak eta gaur egun gero eta gehiago daude, eta gauzak animatu hemendik, haragi naiz, haragi jale amorratu egizan, horrelako gauza probatzera, ze oso goxua dira. Nik nire kuadrillan da, hori haragia hemen dokau pila bat. Baina, nik kuadrillan dauzkat pila bat, diola, bueno, haragia kentzen diezu eta ja uste dute ez dauela jaterik ezer. Eta ez da gutxiago ere. Bai, badago. Hoxe da, bala. Gauza oso goxua egin aldiela. Zamuz nire laban berriakin. Oso ondo. Berri alda? Bai. Nire oparia. Ederki bostea. Ez da bamazkoa, hau handia da, Ja, handiegi. Bai, aukera nahian. Bai. Hau gero, zuen ideia zela, nun botatzea izango zen, edo irekitzea, o... Alden leku guztitan. Zinetan, eta nik uste funtzionatuko dula ondo festivaletan. Festivaletan. Bai. Eta baukazu iaitze, ez da hori nola egiten da? Zerbait badao. Bai, ez? Zerbait badao, bai. Zer nahi dut esan olako zerbait azte zatenen jabe hasiko zaitela ateak ikutzen, Bai. bota... Gertatzen da, dokumentalak zaiak dira zinearetoetan kolokatzen. Nik uste jendeak nahiago izaten dula oraindik fikziozko pelikulak ikustea eta orduan. Eta zeratik zinemetan ez dira botaten? Dokumentalak eta ez da? Ez da ohituran ikusten jendeak nahiago izaten dula fikziozko pelikulak ikustea, baina nik uste gero eta gehiago zabaltzen ari dela, badidez, Searching for Sugar Man bezalako fenomenoak, ez? Pixkat bultzatzen dute baita, dokumental generoa pixkat gehiago sartzen, ez? Eta bai da egia, gaur egun dokumentalak gero eta produkzio beagoakin egiten diala, izugarrizko fotografia eta gehiago zaintzen diala, ez? Alde hortatik, komertzialagoak edo kakotxarten jateko, egiten dituzela, ez? Ez dakit. Nik bintzat asko gustatzen zaizkit eta... Nik etxean? Dauden, atera jartzen dituzten bakoitzan saiatzen naiz ikusten, zinean ikusi behar dira. Bai, eta aldea da, hola, ohitura dugu etxean ikusteko uste dudala hori, siestako gauza asko, baina ez da gutxio ere, da zu esan duzu, eta aldea dago zinean ikusi delako zerbait, edo zein pelikula bezala. Bai, noski. Bueno, oiniko duguna da, hau pixkat garbitu, garbitzera jungo holak eta ingo duguna da, kurkuma pixka botako diot, hemen kurkuma daukat, eta gero itxengo duguna da, hau, itzalduko dugu. Aspertu ez zaite ingo, zitazkun, jogurinakin, dokumenta, aspertu ez direla ingo zuen. Ez dut uste, baina bera, itzaskon bebai oso divertigarria da eta beti farrezka gaude. Bai batxutan krisiak ditugula, edo, bueno, normala da. Eta ordu asko, gero eta gehiago ezagutzen nago, eta badaki noiz nagoen. Baina azkena bai, lortu egiten ditugu gauzak eta hori oso polita da. Eta benetan bidean oso gaina ezagutzen ditugun pertsonak, oaintxe bertan hori, dokumentalean agertuko dienak oso potenteak dira eta oso favorizat oso garrantzitsuak eta farrak egiten ditugu eta amodio handiarekin egin dugu dokumentala. Bai. Nik uste hori garrantzitsua eta ikusten zaizu, hori sinistea egiten ari zen hortan eta gozatzea eraberia, hori polita da. Eta ezin beharrezkoa nik uste zerbait ondo egiteko, ez? Bai, pasioa eta desioa eta benetan sinistea, ez, egiten nahi zenean. Bale, nik hau, itzaldu ingo dut, esandakoa. Horrek ordutxo batero beharko du, ingo duguna dena ondo jaso, hemen argia jarriko du, zero lusatu inbarko du, labia 220 gradutan jarriko du, eta listo denean, berriz hemen bueltan. Bueno, pasa da ordu erdi,
Eta jangabe. Eta jangabe, Oain hori ni. guri deitzen ari zaigula, gainera bira, ikusi dut hori limoia lehen erabili duguna, eta limoia bebai oso ondo geratzen zaio honi. Da. Eta emango dio beste bizipuntu bat emango dio. Hau da improvisazioa, lehen erabili dugun limoia erdia, Ai, ama. eta honek emango dio bizipuntu bat. Hau horrela jateko dago, Bai. Eta gainera horren beste negar eta kostatu zaizko. Bai. Negar eta negar. Bueno, zuek dokumental honekin negar ingo da, barri ingo da, zer nahi jendeak, Nik uste, nolateako da jendea? momentu unkigarriak egongo dira, ze, historio batzuk oso unkigarria da, baina negarriteko bestez, nik uste jendea aterako dela informatuagoa, Eta farrak egin. eta farra bai. Ikusten nola posible den alako bizitza ezberdin bat izatea, oso pozik bizi izatea, eta hori, zure inguruan eta lagun guztiak, familia eta hori zurekin bai pozik, burua irikigoa, espero dago. Egin genuen teaser bat edo hori, trailer txiki bat, eta izan zen, ni, ez dakiz, txiki, eta erabaki genuen hori, alako cosa bat ez egitea, izan behar da hori. Zezan, mezua ez da hori, mezua ez da... Positiboa izango da. Nik uste dut ondorengo belaunaldi begira, eta uste dut material interesgarri izango da. Bai. Eta nik uste dut oso gazteak dianak, nerabeak dianak, eta denetariko ongan noski, baina nik uste dut generoaren gauza bestera batea bizitzen dutela baita, ez? Naturaltasun gehiagorekin bizitzen dutela, ez? Zorionez nik uste dut hori, bai. Kostatzen, pixkanaka, baina badator, ez? Baina gazte jendetik ikasteko asko daukagula irutzen zait, ez? Bakizu zepasten den, gero dago alako egon da alako autobus bat hortik, hori, Azpeitirreko autobus hori, eta orduan, pesatzen duzu, oain txebertan, ezinezkoa da, alako, egongo dira, pentsatzen. Olako jendea daula, nik ez da, onaik izaten diru lortzeko, olako pentsa. Ez dakizu, ez? Horrelako kanpaina bat montatzea azkenen... Ez dut, danetarik amar dela munduan, tamales olako dago badu, baina, bueno. Eta Jourinaen egunerokoa nola da? A ber, zulen, argazkilaria naiz, baina normalean Eduardo, nire bizitzan, Eduardo bezala bizitzen naiz, baina hori, bai hori, normalean ostegunero, ia ostegunetan azte naiz nire azte lana, eta orduan, normalean asteburuetan lan egiten, eta orduan, han aldatzen da pixkat nire bizitza, baina ni normalean, eta nahiago dut, Eduardo bezala, bizi izatea, eta hau da pixkat antxerkia, baina gero, kontuatzen zea, hori, antxerki mundu hortan sartuta zaudela, eta hori, eta Jogurinaren generoari, hori, beti zozer ezberdin dagoenez, ikuti, batean izan ditut eta dauzkat maitaleak. Jogurina horrebaren maitaleak, eta alako bizimodua eta bizitza eta hainbat gauza, hori, batean deskubritzen dituzu eta zoragarria da. Baina, normalean Eduardo bezala, oso lotxatia naiz, eta etxean... Nagaritzen da. Eduardo oso lotxatia. Eduardo bai, Jogurina ez, baina Eduardo. Eta da hori, argazki gintza da argia, eta gero ja kabareta da gaua eta iluntasuna, eta hori. Orduan, hor moldatzen naiz, eta hor bizitza hortan, zaitzen ez, ekilibrio bat izaten. Baina, oso gustora baintza bertan. Gero eta erosoago, eta oso pozik, eta oso konten. Nire bizitzarekin. Gatzer ez du, probatu. Bai, ama, hipertensua, mese. Berdin da. Ez, gara ere... Jogurina oso azpina pastilla bai, baina ez parrandako gatza eta piperra zuzara. Gatzik gehiago ez du behar. Nahiko gatz badauka zuzuk. Bai, ama. Bale, oin, ingo guna hemen... Zitsura hona, mese. Bolketen. Eta, arrai bat, lagungarri moduan, makarroi batzuk egozi, eta bota gainetik, eta... kabitzen zaigun da. Nahiko lan, ez? Ze janario, na. Hau da, nola da, enparadia bat. Bai. Hau Bizkaian... Bilboko enparadia bat. Bilbokoa. Durangon, dago gozategi bat, saltzen duela Durangoko donutxa.
Aha. Horrelako tonuz. Bai, Horrelakoa, eta hori bukatzen bauzu behin, hola, esaten da, de una tirada, Bai. artista. Bueno, bain, hartu, Buelta eman, ez? buelta eman, Iskinari. pixkat, eta hau da, lehen esaten duena, bermetiko eitea, Bai. eta hau izango zen, papilloterean egiten denean arraia erola noski. behan. Bai. Holako zerbait, baina, bueno, guk hemen, kanpokoa ere jateko dela, ze papillotea normalean papel, aluminizko papela izaten da. Eta hau janda gero, abestu, dantzatu, eta energia, eta horren hasi ez da bete. Haini zista zalea naiz, eh? Bai, gara, bai. Eta zista zalea. norbaitek jogurina nahi izan ezkero herriko, aukera hori kontaktu bat, joten zara, festetan eta holan ibiltzen zara, ez? Bai. Orduan, kontratazioa, Bai, norbaitek nahi baduzu, herriko telefonoa, Bota. a ber. 6 sortzi lau, 2 3 Baukezu webgunea zure? Bai, bueno, errezena da www.eduardo.com, ez dakit hori. Handik juten zean ere argazki mundura, eta aldi berean bebai jogurinaren, gero daude beste link batzuk, eta oso erreza da jutea. Zer argazki mota gustatzen? Erretratuak, betidanik, bai, jendia. Pertsona bakoitza mundu bada, eta niretzat oso... Zugarrizko argazki da. Bai, bueno, horren nahi sartu nik, behiratu behar dut. Bai, zugarrik gustatzen zait, beretan, Bai, eta betidanik. Bai, gertatu egin zitzaidan hori, ni normalean analogikoa egiten nula, eta gero agertu egin zen digitala, eta niretzat hasiera batetan nahiko gorra izan zen, nik beti egiten nun 6x6, formato medio, eta orduan bueno, batean nahi hartzen da digitala, guzti hori... Txipa astu eta... Bai, eta orduan, bueno, hasi egin nahi zuaintxe bertan berriro askoz gehiago egiten, baina nahiko kolpe gogorra netzatzen zen. Bueno, jarretu egiten eta egingo ditut, bai. Ai, ama... Zer pasten da, ba? Gazta falta zaio! Gazta falta zaio. Ez dio, gazta bota. Bueno, hau vegano izango da. Hau izango zen, azkenean barazki ovo-lacto vegetariano, sartu gainian gazta, eta hau vegano izango da kasu honetan. Hau klasikoa da, txorienen astu itxezizketo. Eta horra urrean izan du denbora guztian. Baina gazta egiezan ondo geratuko zen. Bueno, etxean egin behar badizue hau, gaztarekin. Labea, 210-220 gradutan daukagu, eta hoxe, 21 minutu bero, gutxi gora bera. Azkenean erdik konpondu du, azkenengo 5 minutuetan. Bota egin dezu horre. Gainetik gazta bota diot. Bai. Nik uste dut. Itxura erra dauka. Bai, ama. Hau, esan? Bilbainada bat. Bai, hau lau lagurentzako baino pixka gehiago. Laguntzarik edo. Iepa! Hau oso bero gongo da, Bai. Vale, kontuz. Kontuz. Bueno, eta bain... Erditi moztu, eta ber ze aurkitzen duen. A ber, osai garratako. Bai, hemen lurrun guztiak ateako dira. Eta ja barrua egiten bukatzen da, ez? Bai, hau barrua... Prozesu hortan, bai. Hala ere, bueno, barezkian janditugu. Hau, egin bitartean, ekipokoak eta hemen ondia balaskiak eta probatzen zen modu zeuden. Baina horrelako... Nik alakorik etxan egin ere, baina... Baina, lasai, behitu, hau gero sartzen zara, eta idazten duzu, bilatzailean, nik azalduko dizut oso erraz. Googleen sartzen zara eta idazten duzu, txoriene jogurina. Gaurko atala agertzen da, txorienekoa, eta pausu guztiak, eta osagaiak, gero jarriko ditugula, osagaiak, nik baiko zein dan truko egiten duena, osagaiak beti telebistan agertzen dienen, ez dizu denbora ematen normale idazteko. Jontez, boligrafoa, argazki bat atara. Telefonoarekin. Nik proposamen bat daukat. Nik egingo dut hause bera, nire etxin, eta argazkia ikusiko dezue. Serio? Bai? Itza hartzen duzu. Bidekarrekin egiten dugu eta argazki batek ero bidaltzen dugu. Bueno, hemen daukazue, kaltzone integrala gainera, brokoliarekin, tomate lehorrekin, eta zin zen guztia.
tipula, bota jozu, bai. Eta hori, esan dugu moduan hiruren artean, eta bitartean izaskunek, esango dugu, zerbait argitaratu zu, zerbait daukazu erateatzeko labetik atera berria. Bai, dokumental bat, Elvira Zipitriari buruzko dokumental bat, Maider Olaga zinegileak zuzendua, eta, bueno, oraintxe urtarrian bukatu dugu, eta maia laizter estrenatzeko. Bai. Abixatu, bai. Harri, eta guk esango du, hemen, guk abixatuko da, eta izo, ja, estrenaldiak bat dago. Bai. Orduan, adi egon. Zertaz da, reporte, bere bizitza, o...? Bai, bueno, ez da biografia, biopik bat ez da, da Maider Olaga zuzendariak aterrizatuzun kasualitatez, bera bizi izan zen etxean. Orduan, hortik tirakasi izan eta deskurrituzun, bueno, ze emakume puska zen, Euskararen gatik zer egin duen, ez? Nork paradigmaren sortzaile izan zen, Euskala bere etxean sortuzun klandestinoan, noski garaia herrietan, eta, bueno, etxe hortan aterrizatuzun Maiderrek, eta horrela sortuzun dokumentala, oso polita, bai. Bueno, apuntatu, hori, eta gero... My way out, ni naiz naizena. Eta bain? Iriki hola pixat, hori. Txura hona dut gabitzen, Txura... Piskat destrozatuko dugu. Baina lasai. Hemen gero bakoitzak etxean barruan sartzeko nahi duena. Hau ondo etortzen da kaltzonea, barazkiak eta saltza, hor dauzkaguna oskailuan bueltaka. Puskatzen da dena, baina. Baina, hori normala da, Brokolia, barkatu, Beroa egongo da, Hau izango bazenuten, safari guazongun. Ja. Hainbeste goze, Afrikan. Argaldu zinen? Bai, 5 kilo. Benetan, bai, gogorra zan, Esan berda. Bai. Ez da dozen gauza, bapatean hor. Lehoiak eta rinozeroteak eta alakoak eta guor. Bueno, oso da, Kurkumak ematen dio alako, ez? Eta limoian puntan. Limoian pizkat bixo batako niak. Bixigarria. Eta bakizu errezen daunaz gazue, argazkiatara, eta gero guri beste bat.